Honetako kargu edo erronkek sortzen dut alde batetikan, ilusio puntu bat bai, baina bezetikan bertigo puntu bat, ezta? Ardura da eta beti ere zu izatea, kasu honetan Euskal Idazleen Elkartearen irudia horrek beti sortzeizu, bertigo apur bat, bentsat niri bai. Baina bezetikan ilusio puntu bat ere ez, nik 2 urte eman ditut zuzendaritza batzordean, pixkat elkartea barrutik ezautzeko aukera aukidot, ondiokan ere zuzendaritza batzordean jarrituko duten hainbat kide ezagutzen ditut, eta pixkat hasitako lanaren jarraipen moduko bat izango da ez. Nik uste dute edozen gauzatan eman alizuen aholkurik onena hori dela ez, aldala saiatu disfrutatzen ez. Gero alde batetik, zuk beti jarriko duzu borondatea eta alegina gauzak alik eta hobekien itxeko ez. Eta gainera konfiantza bali madukazu taldean, esanik ez ez. Erronkak nik uste azken batean diala elkartea sortu zanean, zauan filosofia horri eustia ez. Orduan zeuden helburuak, nolabait pixkat ondiokan ere badauzkagu ez. Batetik, nola ez, euskal literatura sustatzea, idazlearen figura babestea, horiek ondiokan ere hor daude, eta guk horiei nahi diegu bereziki heldu ez. Pixkat langile, idazle profesionalaren figura horri. Eta gero nola ez, idazlearen lana, elkartearen lana nolabait biztaratu, gizarteratu, ezta? Gure izarra, egitasmoen artean, dudarik gabe idazleak ikastetxetan programa da. Hori Eusko Jaurlaritzan diru laguntzari esker kudeatzen dugu, eta horri esker milaka ikasleen gana iristen da euskal literatura. Liburua irakurtzen dute, hainbat liburu irakurtzen dituzte, eta gainera daukate aukera idazlea zuzenean ezagutzeko ez. Idazlea joaten die ikastetxeetara, bere irakurri duten liburu horren inguruan hitz egitera, ikasleen galderak erantzutera, eta hor dago hartu eman bat oso aberazgarria dana ez. Bi aldetatik, bai ikasleentzat, irakurle gazte horientzat, eta baita nola ez idazleentzat ere ez.